Aho, txiki, kueto prest? Egunon, hemen gaude egun bat berri zuekin. Prest momentu zoragarria bat gurekin pasatzeko? Goazen astera! Kaixo lagunak! Nira, badakizu nor zen Marie Curie? Bai, orain dela urte asko egon zen emakume zientzialaria. Baina ez zen ohikoena, emakumea izatea eta zientzialaria izatea. Garai hartan ez, baina emakumeak ere nahi dugu izan nahi duguna. Matxismoari buruz hitz egingo dute orain Malakek, Doak eta Danielek. Hemen gaude matxismoari buruzko informazioa ematiko, zeren eta emakume asko sufritzen ari dira honengatik. Horretarako galdera batzuk erantzungo dugu. Non sortu zen matxismoa, Doa? Autore batzuek uste dute Mexikon asmatutako terminoa dela. Hala ere gaur egun munduko hainbat tokitan ezaguna da, eta normaltasunez erabiltzen da. Zer da matxismoa, Malak? Matxismoa da gizonak txarto tratatzen dutenean emakumeak. Zenbateko matxismoa daukagu gaur herrian, Dani? Espainian mailan 2023an 36.582 emakume hil zituzten. Bizkaian adibidez, urte horretan 256 emakume izan ziren. Matxismoaren kontra zer egina da, Malak? Emakumeei informazio eta laguntza eman behar da. Manifestaldiak garrantzitsuak dira, ere emakumeak babestutak sentitzeko. Zer ospatzen da matxismoa ekiditeko? Azaroaren 25an mundu osoko aktivistak batzen dira, lorpenak ospatzeko, eta emakumein bizi kalitateak hobetzen laguntzen duten ekintzak bultzatzek. Horretarako manifestaldiak egiten dira. Non eskatu aldugu laguntza matxismoa jasotzen badugu? Deitu behar duzu 016 telefonoa. Zenbaki hau berezia da eta ez da grabatuta geratzen mugikorrean. Eta laguntza eskatu alduzu arriskurik gabe. Hau esan da guztia, eskerrik asko entzuteagatik eta zuek ere lagundu ahal duzue manifestazioetara joaten. Agur! Hau izan da gaurko saioa. Urrengo saioan ikusiko gara. Aho, txiki! Kueto prest, podcasten!